Oldarraldi judizial bat bizitzen ari garela uste dugu. Euskararen normalizazioa bideratzen duten hizkuntz politiken aurkako oldarraldi judizial bat. Horrek kezka handia eragin du. Ez bakarrik Euskalgintzan eta Euskalgintzaren kontseiluan, baizik eta egun hauetan jaso ditugun atxikimenduek eta ikusten ari garen mugimenduak uste dut adierazten duela kezka hori, larritasun hori oso partekatua dela gizartean. Euskararen aldeko gizarte mugimenduak urteak zeramatzala honela modu honetan, hau da aldarrikapen eta protesta modu batean, kezka baten partekatze formatuan, manifestazio formatu batean kalera atera gabe, eta alde horretatik bai, bada mugarri bat, zoritxarrez kezka batek eragindakoa. Bai, mugarri bat bada. Baina ni batez ere azpimarratuko nuke herrietan ikusten ari garen mugimendua, ezta? Herri askotatik, gure sorpresarako gainera antolatu dira autobusak Euskal Herri zabaletik, eta hori bera da gure ustez, ba guk uste dugun adostasun sozial horren adierazpena, ezta? Yeah, I don't know.